Gaur bagatoz lakuntzara Guardia Zibilak tiroz hil zuen Mikel Arregiren HB-ko zinegotzia zenaren omenaldian parte hartzera. Mikel da zenbait indar politikoek gaurkoz oraindik ere mesprezatzen duten indarkeria polizialaren ehunka biktimetako bat. Ez daukagu zalantzarik hemen Euskal Herrian alde guztiek erabilitako indarkeriak ondorio oso larriak utzi dituela. Eta ondorio horiek landu egin beharko direla bakearen, eraikuntzaren, apostuaren buelta horretan. Indar politiko guztiek badute ardura politikoa erabili, babestu edo partekatu izanagatik indarkeria. Eta beraz, autokritika egin behar den, autokritika ariketa izan beharko du autokritika ariketa kolektiboa. Egin beharko da, era kolektiboan eta beti ere egia bilatzea helburu duela. Hori izango baita gertatutakoa ez errepikatzearen berme bakarrik. Eta azkenik esan nahi duguna da estatuak indarkeria helburu politikoekin indarrean ero egiten segitzen duen bitartean soilik ezker abertzaleari autokritika eskatzeak bakearen etsaiaren jarrera besterik ez duela indartzen.